kontratuak esanez, sinatu kontratu hau. Honekin, emango diguzu liburua paperean eta liburua egukean. Eta badakizute, 10% barik, ordainduko dizugu 125 tio. Ke pasada. Sinatu. Da zergaitik, eurek ere ahul sentitzen dira, esaten dute jo, orain, ez gaude, idazle ez dago gure, menpe. Orain idazleak Word formatoan daukana, jartzen du egukerako formatoan, dala punto ez dakizar, eta badauka, eta eroseak badauka herramienta. Behitu zer entzun nuen lehenunean. Bai, baina, komentatzen ez, guk egin dezake guri ez, guk ipini, eta bajatzeko, baina, bueno, egin genke. Kontua zen, argitalari batek esatzen zuela, jode, baina librero koitaduak. Librero koitaduak, non gelituko dira, hori zen, euren... Hori da. Bueno, berbetan da basizarien ez niguren neuke, ia bata batek, badeko zuen galdera bat egiteko bai Unai, Igor, Txabiri, hainbat gai jorratu ditugu, ez dakit zeuek irakurlea zarian, inoz irakurre dozu esan liburuak, baina, bueno, edozen modutan ere galderatxuren bat egin nahi badozue. Aurreko itzaldian egin dozu, orduen, on ja amaitzeko bebai, Inoz ez? Aurreko zera egin duzu, Gazteria guztu, zeuzar gazteriaren ezan da. Guia zarrak da. Idaz makinaztan, Bueno, edozen modutan ere, amaitzen joateko una zelan ikusten duzu euskal literaturaren etorkizuna? Profeta karletiko nio ez tekot. Baina, ez da, nik ondo ikuste dut. Jende gaztea dabil, jode, alako batean agertzen da... Alberdi, agertzen da 21 urtekoa, 25 urtekoa, eta ez esko libura edazten zu. Eta badira, eta asko ez dira, baina azken batean gu herri txikia gara eta idazleak eta beti izan gara minoria bat, minoria. Eta ni ikastetxe askotara noa itzaldiak eta ematera. Eta ikastetxeetan beti dago bat edo bi idazteko gogori daukana eta nahi duena eta batzuetan